80. hamarkadan ematen da, 88an hain zuzen ere, eta bueno, ba, kontua da kal, giroa garai horretan, ba, gatazkatsua zen, kalea borborka zegoen, denoak egun bezala ba, aldarrikapen asko zeuden, errepresio handia, eta ba, trantsizio osteko garaia zen, hori da. Eta belaunaldi hori. Bai. Eta bueno, ba, herri desberdinetan bezala, ba, Gasteizen ere gazte batzuk okupatzearen autua egiten dute, eta kale jira baten bitartez, ba, pia ba, jende biltzen da, aurretik ere kanpaina bat egina zegoen, eta erabakitzen dute ba, San Prudentzio egunean gaztetxea okupatzea. Gaztentzako espazioen beharra zegoelako eta gaztentzako alternatiba sortzen hasi zen garai, osea, alternatiba desberdina sortzeko garaia izan zelako ere. Sartzen zarenean asenbladara, konturatzen zara zenbat lan dagoen horren atzetik. Porque ni juten nintzen gaztetxera azte bururo, ia, baina gero bai konturatzen zarela zenbat jende dagoen lan egiten horretan. Jo, ba, sartu asenbladan, probatu zazu, eta horrela sartu nintzen, simaz lagun batzuk esan ziatelako. Eta pixkanaka sartu nintzen, probatu nun, gustatu zitzaidan, eta hemen jarraitzen dut. Bueno, batipat askatasuna ematen digu gauzak egiterak orduan, ez dugulako inoren menpekotasunik izanen. Orduan, ba, horrek ematen dizu zure aukera zuk nahi duzuna sortzeko eta zure erregela batzuk sortzeko eta zure erara funtzionatzeko. Gaztetxeak duen indarrarekin eta asanbladak ere indarra behar duela. Eta indar hori bermatzeko garrantzitsuena nik uste dela gaztetxeroen arteko harremana. Eta harreman hori sendotzeko oberen etortzen dena da hitz egitea eta denbora hartzea azkenean gure arteko harremana sendotzeko. Nik ikaspen pilo bat, asko ikasi dut gaztetxean, eskola handia izan da niretzako, eta horretaz gain harreman oso onak. Eragile askorentzako ematen dio aukera bat ba, ekintzak egiteko, bai finantziazioa lortzeko eta esparru libre bat denez edonor sartu leike berak nahi dagoena ba, pixka bat antolatzeko, ez? Eta horrek ematen dio ba, Gasteizko eragile askori ba, gutxienez leku bat non haien aldarrikapenak plazaratu ditzazketen. Eta beste toki batzuetan ez dakit, baina hemen gaztetxeak izan duen puntazo bat izan da herri mugimendu guztia eta eragile guztiak elkartu izan dituela egoera zaietan. Eta ba ez dakit beste toki batzuetan gertatuko den edo beste borroka batzuekin, baina Gasteizen gertatu da desalojoa egon izan denean, elkartzen dela ba, beste eremu batzuetan ezin ikusia dituztenak, ba, gaztetxearekin eta Alabedirekin, ez, irratiarekin ere, elkartu izan dira. Oroitzapen honak ekartzen dizkit, munipaz mozorrotu ginen inauteriak. Patipat, bueno, komisaldegia jarri behar zigutelako gaztetxearen parean, eta ba, garai horretan ba, erabaki genuen inauteritan munipaz mozorrotzea, eta oso ondo pasatu genuen inauteri horietan, eta giro ona sortu genuela. Igual, oztoporik nagusiena, ba, 2000-an Alfonso Alonsok gaztetxearen desalojoa edo etxea bota behar duela esaten duenean, baina aldi berean oztopo izan bazen ere balio izan zigun nolabaiteko kanpaina handi bat aurrera eramateoko gaztetxea guztion etxea eta argi ikusi zen behar bada manifa baten bitartez 8.000 pertsona bildu zituena ba, Gasteizko eragile pertsona eta behar bada ba, jende asko gaztetxeak egindako lana babesten zuela. Ez? Momentu honetan nik uste gaztetxeak dituela bi funtzio nagusi. Bat dena kanpora begira, egiten ditugun programazioa, kanpainak eta gauza guzti horiek, eta bestea da
gu barnean daukagun gaztetxea mantentzeko obrak edo horrelako gauza. Aurtengo leloa, sormena erregai etxeak darrai, dator pues, pixka bat ideia batetik gaztetxea faktoria bezala ikustea, ezta? Eta faktoria horretan jende desberdina dago eta sormen desberdina daude, eta sormen guzti horietatik ateratzen dira ideia desberdinak, ezta? Eta azkenean ikusi dugu gaztetxea ba, faktoria bat nondik ideiak ateratzen diren. Ez ba, duzu probatu ezin duzu inoiz jakin benetan zer den, beti esaten dizute, wow, super guapo dago, baina probatzen duzun arte ez duzu benetan sentitzen zer den.